Gaurkoan kamera aurrean Iñaki Aranaga dugu eta datozen minutuetan Gabonetara begira jarriko gara, bera Ahuntza Trikitixa eskolako maisua da. Eta bueno, Iñaki, urte baten ostean berriro ere hemen zaitugu kamera aurrean, beraz konta iguzun, nola ibili zarete aurten Ahuntza Trikitixa eskolan? Bueno, pandemian ondoren, ja normaltasun lehengo pandemia aurreko gorara, gutxi gorara bueltatu geha. Eta, bueno, behintzat normaltasunea, ez? Emanaldien aldetik da bestela ere, bai, behintzat normaltasunea bueltatu da berriro. Gabonak datoz, esan dugunez, eta bertan musika taldeentzako emanaldiak eta hitzorduak ugaritu egiten dira, ezta? Bai, hola izatea beti, ez? Baina egun hauetan gehitxo bezala, ez? Azkenean gertatzen da egun berean, Santo Tomas egunean bertan, ez? Donostira jotzea, eguardian, arratzaldean, Irunen Urdanilla plazan Moskun hor jotzen du ere bai, eta zean mordeskat izaten dira, ez? Aurretik abenduan 16an Hendaian jotze dugu Olentzeron etorreran, hemen Olentzeron etorreran 23an bai, 24an bai, hor Txingudiko ikaskolako guraso elkarteakin, da egun horiek nahiko saturatu ez. Eta igual gehitxo bezala, ez? Azkenean, gure kanpoan jotzea interesgarria ikaslentzako dara, baina askotan, bihar jo berdeu, eta bihar jo, eta pixkat, egun horietan, bai, azkenean emanaldi mordeskat izaten da. Bai, hori da, zuk aipatu dituzu, ez? Horiek izango direla, gutxi gora bera, aurten izango dituzuen hitzorduak, ezta? Bai, hori 16an Hendaian joko dugu, geho Santo Tomas egunean baita ere 21an Donostin, jotzen dugu ordu biterretan, geho arratzaldean Urdanilla plazan bai, 7 eta geho baita ere izaten dugu urtero joten da, 16 talen zarren egoitzara jotzera bai, hangoekin hitzen berdet, eta pentsatzen posible izango dula jotzea joan. Eta gero Olentzeren etorrean, 23an, eta gero 24an jotzen dugu. Gero baita ere, erregen kabalgaten jotzen dugu hor, geltokian. Erregei etorrera eginez, eta hori izatea pixkat. Eta gotartean izatea beste emanaldi mato beste, informalagoa hola, baina izatea. Beraz, Gabonak lanez gainezka izango dituzue, baina lehen aipatzen zenuena, ez? Emanaldi horiek ere ikaslentzako motivazio bat direla, ez? Bai, azkenean adibidez, hor Santo Tomas egunean, jotzia horre oholtza gainean, ez? Jende pile baten aurrean, ikaslentzako oso motibarraia da, ez? Azkenean liburu bezala jartzen hor, jo berdeu, eta repertorioa prestatzen zu horreako, eta azkenean ikasleai helburu bat jartzen behar duzu, halako egunetako, halako tokitan jo berdeu, eta jende aurrean, eta orduan ja presio bat sortzeo, eta horrek azkenean ikasia zeiten dio ikasleai, ez? Helburu bat jarri ezkeo, betire gehiago saiatzen dira, ez? Hori interesgarria, bai. Hori galdetu behar nizun, ez dakit errazagote den, hain egun gutxitan eta hainbeste emanaldi izan da, entxegu guztiak antolatzea, dena kuadratzea eta... Bai, azkenean olako emanaldia dituzenean, aldez aurretikan errepertoria prestatzen zu, halako kantak eta denboraz, esan nahi dute, bila bete lehenengo esate dizu ikasle, hau lantzen jungo geha, eta ensaioak eta bar, bai, azkenean baita ere urtean zehar ensaio mordoska egite ditugu da, zein gauzola sortatzen dela ere, zan nahi, azte bete lehenengo askotan gertatzen zaigu, abisatu eta jotea, baina azkenean repertorio landuta dakasunean, base bat dakasunean, erresa da beti, baina aldez aurretikan, txikientzako, hasi berrientzako eta hola, izatea pixkat, baina azkenean urte mordoska joten da makitenak, erresa dut, ez hor da, orduan ja, erresa. Eta repertoria aipatu duzu, hori da, Gabonetarako ere egokitzen duzu eta imaginatzen dut, Gabon kantak hor tartean izango dituzuela. Bai, azkenean tokian arabera, bai, adibidez, hor Moskun Urdanilla plazan joko deunean, Gabonetako kantak ez dugu joko, hor azkenean erromeri mouko bat ingo dugu, joko ditugu betiko Trikitixako repertoria tradizionala, fandangoak arinereinak eta hola, eta gogoal bestelakoak, bai, igual, ez nahi beltzan kanta mat igual, osategina, holako, gaur egun modan dauden abestien pixkat, dana pixkat nahazian, denetik, pixkat lehenko zarra eta lehenko berriak eta jendeak ezagun nahi dituen kantak.
Horixe da, abesti tradizionalez gain, errepertorio ere gaurkotzen duzu eta Hori da. imaginatzen dut hori bereziki erakargarria izango dela jende gaztearentzako, ez? Beste motivazio bat. Hori da. Pixkatik, azkenian repertorio bat denetik eukiberrezu jotzeko garaian, eta tokian arabera, ez? Zarregan egoitza jotzea jute ganean, gabon kantak eta zenbait. Igual emozionatuetan negarrasten da, eta pixkat denetik, ez? Orduan tokian arabera, joko dugu, pixkat, bai. Eta Gabonetan zentratu gara orain arte, baina urtean zehar beste hitzordu esanguratsuak izan ohi dituzuek, zeintzuk izan ari dira data horiek? Hor, asmo dakagu apirilaldea, aurten urtean egin deu, Zabaltza plazan, erromeri bat egin duen ikasleekin, 3 ordoko erromeri bat olaz, eta pixkat erromeri talde bat ingo luken antzeko errepertorio bat olaz. Denetik betiko abestia jo, fandango eta harinak eta gola, baina baita ere gaur egungo trikitixa taldeen kantak eta bestelako kantak, trikitixa taldeen estiana ere, bai, ez? Eta orduan datorren urtean, 2023an, esama dakagu antzeko zerbait egiteko ere bai, eta igual pixkat auzotara igual zabaltzia ere bai, ez? Helburua da hor, Zabaltza plazan egitean edo Moskun edola, eta pixkat ikusten da zehazten gauzak, eta hori da, pixkat, bai. Hori da, horrerago ikusiko dugu hori, eta aipatu gun bezala, ez? Hori kalera ateratzea talderentzako promozionena dela, ez? Azkenean taldea ezagutarazteko eta jendea musika estilo honetara hurbiltzeko, ez? Bai, azkenean jotzea ateratzen zenean kalian, eta jendea ikusten zaitu unean, ikusten unean ze egiten duzu, eta aurtengoan hori gertatu, pixkat, sorpresa, basan, igual ez zaitun jendeak ikusten zaitunean hor jotzen da, jotzen dituzun jota, eta ze ondo, eta hala nola beste duten da, eta nuen espero, eta hori oso, ikasleantzako ere, autoestimantzako ere oso ona da, azkenean lan bat iten zera etxian, baina, zure ingurak eta bakite, baina golako plaza baten atea jo, eta gaina inguruko jendeak jotzea, ikustea jundianak dantzara eta hola, esatea, eta azkenean horrek subido dira, emateia ikasle. Noski. Eta kurtsoa hasita egon da ere, ez dakit oraindik jende berria onartzen duzuen taldean, edo zeintzuk diren baldin? Beti izaten da, igual kurtsoa hasita egon arren, igual interesatu baduna ikasten hastea, ez? Da orduan, ordutegiak inda moldatu ezkeo, momentu honetan nahiko ordutegia dira nahiko betia dakagu eta pixkat konpaginatzea elitzak kuadratzea igual erresa izango, baina moldatu ezkeo, zegarronean jendia ordutegiak aurra behintzat oso okupatuak izate dute, eta orduan ez dakate denbora asko libre, baina behintzat kuadratu ezkeo, bai. Primeran, eta elkarrizketarekin amaitzeko Iñaki, kontai dugu ez dakit nola ikusten duzun gaur egun panorama, hau da jendea geroz eta gehiago animatzen den trikitixa eta panderoa jotzen ikastera, edo berakadoan asuntoa, ez dakitzuk ze pertzepzio duzun? Nik ikusten duena, trikitixa guk, trikitixa elkartekin asko, harremen asko daukat, eta hor ibiltzen naiz oin biltzekan trikitileari mordoskat metodologia berri bat sortzeko ideakin, eta harreman asko daukat, eta bondanan nintzen hitz egiten duguna da, trikitixa, azkenean beti oso modan daola, azkenean trikitixa zenbait musika estilo desberdinetan asaltzen da, ez trikitixa klasikoa bado, jendea trikitixa klasiko egiten dena, trikitixa panderoakin nola bikote bezala ibiltzen dena, baina azten begiratzen, untzak talde bat, trikitixa dauka, Los Topelotes Chirriaos, eta trikitixa dago, orduan, instrumento bat arlo askotan, musika estilo desberdinetan ustartzen dena, talde horien izenak esan dizkizut, baina haseko Tricky Blinders, talde pila dut, eta hauek hemen daude. Eta orduan, zena oso errez ustartu trikitixa beha instrumento bezala talde estilo desberdinetako taldetan da, igual boikot taldean, hor da, Xabi eta Kama, izango nizkizu talde pilaten izenak, orduan, beha ikusten da trikitixan egoera zein den, ez balitzak egola salduko taldetan zango, desagertzen nahi dira, eta orduan, bai. Primeran Iñaki, esan dago guztiarekin gelditzen gara, eta ziur gauan hauetan kalean ikusiko zaituztegula, asike mila esker. Eskerrik asko aukera honeatik.